Bueno, ba, zei, 2010 urtean, ba, ustailaren batean, ba, bueno, egin genuen itxasondoko meategietan abiadura hondiko trenaren aurkako desobedientzia ekintza bat, eta ba, ekintza izan zen itxasondon badira meategi batzuk, oza, mendia guzti zulatuta dago. Abiadura hondiko trenaren zat, ordizia itxasondo ez, zatiko tunela eraikitzen ari ziren, eta egin genuen beste ekintza bat, ba, bueno, gu lau persona sartu ginen meategietara, bertan gorde eta giltzapetu egin ginen, nolabait ez, ba, obren leherketak, ez, gure gorputzak arriskuan jarriz, nolabait, gure ez, bertan sartuz, ba, lan horiek geldiari aztea eskatzeko eta bidoniko trena salatzeko, ez, berriro ere. Persona batzuk sartu ginela berri emateko joan ziren obragunera, lan gunera. Berri emateko horren berri emateko eta horren bizitza batzuk arriskutan zeudela eta beraz ba, lanak eten behar zirela ba, prekauzioz edo. Horren aurrean ez ikusi erena egin zuten eta bai ostegun gauean eta bai ostiral goizean leherketak egin zituzten berriro guk entzuten genitun eta baita entzuten genuen taladrora. Taladrora da ba, dinamika leherkariak sartzeko ba, zulatzen dihoana, pizza, oso, oso makinak oso hurbil genituen seinale. Orduan segitu zuten eta orduan eza jola gabekeria horren aurrean ingeniari honek Urdasal Alberdik presentatu zuen gero Tolosako epaitegian salaketa judizial bat ja, noiz salaketa bat egoeraren berri emanez eta horrekin batera nola egoera luzatzen ari zen apoio taldekoek ere gure lokalizazioaren berri eman zuten. Horren ondorioz geldiarazi zituzten, esan behar da lehenengo bi egunetan ertzantzak egin zitula bi araketa bezala, baina erabat azalekoak. Nahi, gure adibidez gudonen galerian ba, pasatzen, baino gainetik handetzen sartu barruraino kontrobatzen dena da. Antza, ez zuten gu lokalizatzeko asmorik, ez? Eta gehiago ba, presio bezala ba, utzi luzatzen eta leherketak segitatak, odia beren kabuz, nola baitez. Baina hori nola ja, batez ere Tolosanako epaitegian salaketa hori jarritzen unetik aurrera, geldiarazi zituzten lanak, jatzen leherketa eta mugimendu gehiago egon, eta azkenean astelen goizean, ba, ertzantzak ba, desalojatu intuen, ez? Lokalizatu eta desalojatu. Minatatik atea ginenen, ba, atxilotu ziguen eta hasieran egozte ziguen, ba, lau delitu ezagiten duzien desordenez, desobedientzia, resistentzia eta bestea baina nahi zen akordatzen. Baina, bueno, lau akusazio ziren. Eta hori ba aurreko ba 7 urte pasa ziren aurreko urte arte gutxora era iritsi zitzaigula ja karta bat ja eskaria, epaiketarako eskaria, baina ukiko duen epaiketako ba eskatze ziguena hori bakoitzai urte eta erdiko espetxe eskaera orotara 60.000 euroko zai responsabilia zibil, ez ba kostua ukizona supuestamente ba agure ekintzen ondoriok eta ba delitua derpente aldatu zen koakzionesera. Gu sartzeekin han eta han kateatzeekin claro, enpresen, bueno, UTA, Unión nola trabajo temporal de empresas, horre, ez? Tramo hortanko lanak iteko az, behaien lan aiteko eskubidea galerazi gendun, oko akzionatu gendun gure ekintzan bidez, eta hori eskatzen dugu. Zuen behar da, hasieran espediente guzti hau Madridera bidali zutela, Auzitegi Nazionalera, Entzutegi Nazionalera. Gara hartan HTR-en aurka egiten ziren ekintza guztiak, sistematikoki ertzantzak, barneak hiri batzuen, nahiz eta ekintza, nola esan, biolentoa edo indarkeriazkoa izan edo ez, horren, independente, dana bidaltzen zuten Auzitegi Nazionalera, terrorismoaren artikulu edo batenpean Torno Auzitegi Nazionalak atzera bueltatu zuen. Ni dakidala Tolosako epaitegia artxibatzekotan egon zen, baina Euskal Trenbide Sareakek bereziki presionatu intzun eta aurrera jo behartzela epeketa honekin gura urka, ba hori, kalte ordainketa horrekin eta nolbait ba, guzti hortzeko asmoz. HT aurrera junda, Euskal Igerkoa junda, aurrera kap beti, krisi eta olako kinkalarriez inguratuta eta kronikoki olako dokumento arrazoi gabatzen dutenak igarota, o sea, asko egon dira. 2008an Davignon informea, por ejemplo, el Coordinador Europeo de Señor Criston informeak egon dira beti askotan zalantzan jarri dutena. Baina egitasmoarekin aurrera jo dute, kosta ala kosta,
zalantza guztiak eta interrogante guztiak ere gainean daudela. Nolabait, egoera hortan dago horregun, ustez ez da gauza berria. Zenit, astapenetik egon den, hauzi bat dela hori, Europakoan izan du, baina lehenago egon dira beste txosten asko, eta Jaurlaritzak eta, bereziki Jaurlaritzaren presiopean hor, aurrera egiten nahi dira, kosta la kosta. Platxeten aurkoko borroka, alegin handi bat izan zen, berriro herri borroka bat sortzeko, ez? Herri dinamiketan ulertzen eta baita ere kritika pixkat ba, gizarte ereduari, ekonomia ereduari, kapitalismoari, desarrollismo, pixkat, eurako kontzeptu batzutan, ez, oinarritzea gehiago alternatiba. Antolatzeko moduari ere bai, bai. Bero, ez, gure gora berekin tokian eta mazela, baina. Bai, jende asko parte hartu dula, borroka honetan, eta ahots diferente asko egon direla, baina askotan ez zirkulo militante oso diferentetakoak, baina igual, benetan, ez tala lortu herritar guztiak benetan, nahizta jende asko etzegon ados, ba, manifestatzea eta gian ere inposizioaren aurrean oso gora gogorrak izan ziren, ez genuen asmatu ere, agian hori nola urraz gehiago eman, ez, jendearen hori manifestazio eta indartze hortan, ez dakit. Ja, eta frustrazioa dino, igual bere punto, ez, punto potente bat eukizon, gero ba, hemen esan duen bezala Mikele, ez, borroka, HTK-ko borroka ahuldu da zentzu askotan, baina, gero gizarte aldatzea, realidadeke bai, eta, ez, hor dara borroka gehiago, Mikele esan duen bezala metro ninguru, noaino bai jendia, ez, errauskailu ninguru, mestia, eta hor indakoa hor gatu izan da, eta, ez, bizi izan duen deunentzako balio izan du, ez dakit, gure bizitzen parte da, eta...